Euskal Herriko Mandela ez dakit asko esatia iruditzen jatane, baina bai da egisa, bere bidea itxen eraman diola konsekuentzia batzuetara, eta koherente jarraitzu da bala bere ideiekin Arnaldok, eta niri bai inspiratzen dira, baina niretzako guk hori esaten du bai, ez, txorra da, ez, baina esaten du bizitzan itxe ituzun aktuak edo ekintzek eukiko dabela ba, eternidadian konsekuentziak, eta nik uste dut Arnaldok, ba hori, berak esaten duen bezala, la historia nos absolvera, o ya nos absuelto, nik uste dut hori izango dala, denborak izango dala ze bide jarraitzen dugun, baina Mandela izateraino urte asko pasauzean. Eta ondi ere badak agu bidea itxeko, baina nik Arnaldo politika itxen nahi dut ikusi ere bai, Mandela bezala. Orduan momentu hori heltzen danean, hasiko gara hitz egiten historiataz, baina momentuz, historia horren alde burrukatu behar dugu. Ez dakagu beste nik.